Berehala jakin ahal izan zuen egiten zizkioten galderen arabera ez zituztela hortik dezarategitik atzirotu, edo ako hilketarekin lotzen zituztelako Abelosak komunistekin zituzten harremanen gaitik baizik. Abeletanek berak iritsi baino lehenago alde eginak zirela deklaratu zuen, goizeko ordu biak aldera. Eskola lagunak zirela, jesuitetan ibiliak. Ea komunisten aldizkarian idazten zuen galdetu zioenean. Berriz, aukera nahiago zukeela El Alcazarren argitaratu erantzuteko umorea izan zuen, eta zaharrak ez zion batera estimatu. Listo hau zurgindegira jaitzi beharko genuke, esan baitzion gazteari. Eta berari ea ba alzekien behean zurgindegi bat zutenik, eta berak baietzi idarditzi zuen. Hori jakiteak sotoko tortura aretoaren berri emana zuten, panfletoen irakurle behintzat bezala aitortzea zan nahi zuen arren. Azkenean zahar irten egin zen, eta ez zuen ostera ikusi. Libre usteko garaian argazkia atera zion arte. Bitartean gazteak pistolas apuntatzean jarraitzen zuen, baina federik gabe, oinetakoetara eta itaunketa pertsonal bati ekin zion. Bere kontura bezala, ea familiarik bazuen adibidez eta ama zuela jakin zuenean, kezkaturik egongo zela eta gizartako gauzak. Leiora hurbiltzeko baimena eman zion, eta Zumalakarregi ibilbidea ikasia izan zuen, eta baita ondarretako lorategian zati bat ere. Itsasoaren zaporea sentitzen zen, eta bizitzarena. Dena zen normala, eta bere arruntean harrigarria gertatzen zitzaion ikusten zuena. Lanerako bidean zioan eta zetorren jendea, semaforo gorrian gelditzen eta ostera berde jartzerakoan ibiltzen hasten ziren eta emakumeak. Umez betetako autobusak.